Trini komandoak opari berezi bat ekartzen dizue gabonetarako. Olentzeroren bilobaren mezu bat. Ha dicho algo así como que el comando Trini os trae un pedazo de regalo para estas navidades de parte del nieto del olentzero. Bueno, orain etorriko da bertsoa, bale? Nire familia egin dugu, nire aitona, nire amoma egin dugu bertso bat zuentzako unibertsotarioak zaretelako. Eta horrelako da. Bizitzarte eder bat da, esaten duaia aitona, ta bizitzen duena hori bai dela ederra. Unibertsitario gure unibertsoan, egunero landalan, landare bezala. Bueno musu eta bezarkada infinito bat zuentzako. Eta ikusiko gea gabonetan, bale? Ondo izan. Aio.